Ongi etorriak, herri irratiko entzule. Hasiera emango diogu beste behin ere eusko ikaskuntzak ohikoa duenez egit eta aurrera ematen dituzten saioei. Gaurkoan umore honez gatoz tradizioetaz hitz egiteko, baina mozorroen inguruko tradizioetaz hitz egiteko. Alegia, Euskal Herriko jauterietaz hitz egiteko. Nondik datorkigu tradizio hau, mozorrotzearen tradizioa, lotxotiak ote gara, ala guztiz kontrakoa, zer diferentzia dago herrietako ilauteri eta hiriko edo herrietako edo herri handiagoetako ilauterien artean, edo ez dago diferentzia hori. Honetaz guztiak egingo dizuegu bi lagun, bi solaskiderekin ondorengo minutuotan. Batetik, gurekin da Juanito Garmendia Larrañaga, ongi etorri, Juan. Eta bestetik ere, gurekin da honetaz hitz egiteko Josean Kizera, ongi etorri, Josean. Eskerrik asko, arratsalde. Bueno, esan bezala, gaia zabala da. Ilauteriak Euskal Herrian, tradizioa, sorrera eta abar luze bat. Juan Garmendia Larrañaga, nondik hasi gaitezke, non dago Euskal Herriko ilauterien tradizioaren oinarria? Tradizioaren oinarria, hau neguko ospakizunan barnean ikusi behar dala uste dut. Behin urte berrila pasazkeo, ilauteri giroan zartzeaz. Neonek ezautu ditut, errege unian, aurren esan behar dut, antzinean, zaron zaldian behien, otzailean bihin inauterik ikanen ziaman. Baina nik ezaututena errege unian, eta Miramonean, Naparroko Araiz Balerako intza urrizkan inauterik egiten. Eta antzarra jokuak indaula. Oain ez daiten, hango inauterik izatik gaztei ez dauta. Eka handikan aurrea, erregenetazio aurrea, bakizu kalendarioa iture dala, eta gaitzat. Baina, batez ere, ziur zalaiteke, hau pixal dala, garizuman aurreko ospakizun bat ezatik. Noiz ospatzen dira gehiena inauteriak. Kinkoakasi behigandian, torozaren ingurun zaldunita, urrengo astelenita eta asteaztian. Gero urrengo una asteaztita, ez da urrengo una daia, haustarreguna. Azizke, lehen esan deten bezala, hau ikusi behar da pixka bat neuko ospakizunetan bezala. Gaur, amaitzen dugu izbeltza, urtarri baina entzila kandelaria una. Argila behinkazikoa, kandelak eta argila behinkazikoa. Leko askotan ez, baina nik zitza bat mutilokoa, hortan puskabizea aterazezia. Baina beraz, ezoren nahi zarenarekin, Juan, horrek esan nahi du, urtaroarekin erlazio bete-betea duela ilauteriaren tradizioak, eta gainera eraberean urtaro baina gainera ere erlijioarekin. Teorin zartzen badeaz, erromatarrak eta lote gauzazko zan daitezke, baina guk zeraz dakiguna da, erizazin uztartzen dala pixka bat, ilauterika. Beste alderritik nahi batzu, aurkako alderritik baina hola zehatzela, garizumakin zeikusik adula. Hoi garbi ikusten da, ergiarrotik arazita. Josean, zut berdina pentsatzen duzu, nola ikusten duzu ilauterien tradizioaren sorrera? Sarrera, ez dakit, ilauteria oso jai egitura zabala da, Juanek esan duen bezala, bereziki negu hori eusten zaio, gabonak pasata azten dira ilauterietako hasierako herritorak eta zabaltzen dira gerizun maldean, gerizun garaino, enez eta zenbait herritan, orengoz gerizunan barnen eta aztezantuan bertan ere, hainbat ospekizun egin dituzken. Bereziki, hori izango genuke, gabonak pasata,
hor azten dela epea, inotirien epea, eta luzatuko zala berriz maraino. Esan behar dugu, beti folkloristi beti egiten zigu zein den jai baten jatorria eta bat, ezta? Beti, hipotezaren munduan, aritu behar dugu, eremu labangarria da. Teoria pila sortzen da niotireri buruz, baiko teratuagoak, bestiak esan beste. Edozein kasotan, nori ustez, gaur egun guk ezagutzen dugun nioteria euskal, ez bakarrik euskal herria, beti baitaren dikampuan, bada sinketismo baten ondori joa, ezta? Sinketismo horren bitartez, kultura desberdinek guregan utzi duten poso baten ondorioa da azken batean gaur egun guk ezagutzen dugun inoteria. Orduan, bere harrituak aztertzen ditugunean ikusi behar dugu garbi, sistema koherente bat ez dutela osatzen, sistema koherente bat ez dutela osatzen, sistema bakarra esan dugu galean. Hau da, sistema desberdinetatik eratorretako elementuak biltzen direla hor, eta horri esker aberazten da, eta era berean gainera desberdinak eta desberdintasunak sortzen dira han hemenka eta leku batean bateatik ere. Baina, izora, sinkretismoa, eta zakit makina bat terminetak egiten, eta nire galdera da, hain komplikatu alda hori guztia, ez alda bakarrik jende hasi eta mozorrotzen dela, lozak gauza ipini eta aurrera. Bai. Victor, biotu, Juan? Aurreko, mozorrotzea bai, baina, oizia baina, zorrokatik gurun da donostin, bai, mozorrotzea txantxua bete zitzaion, Txantxua, bai, eta oizan hau, eta zetizu pizkatzen koratzen nahi da. erabili ezagun txantxu termino hori, Erabili ezaguna da, ukeren, solazen joan. Donostin, Ramon Artola, eta bilintzeak, bai, Ramon Artola, eta dikin, txantxu esatezuten, eta tolozen gurun beti txantxua, gero hain ja mozorrotu bat, arrunto izatea, baina polita da txantxua. Txantxua, txantxa, broma, trefa. Egun beti ba txantxo gaztea, o txantxo, hemen epizaba galdin deitzo, baina pena bat, karrizkuntzare, oitura bat galtzen galditen da. Baina horren eraginen esaten, batetikan erriz eta urtaroaren eragina, zuzkiniana, Janito, eta gero zuz josean ipatu duzu ere, makina bat kulturen, batekinik elkar indarrez, elkar harremanez ere, haren ondorioak, arrastoak edo iristen zezagula. Bai, gertatena, berez, guri heldu zaigun inauteritea, berez da ezberdina. Ezberdina da oso. Aberaztasun hori du. Bezala ez dut izango aberaztasun hori zetik, Pio Barojan esatzen bezala, baina inauteria da festipa osatu gana, gizona festiko osatu gana dala tala da. Aberaztasuna, ezberdintasun horre bera egin dakar. Aberaztasuna. Zergatik zioen, zergatik aberaz, edo bentsat aberaztuena edo osatuena dela? Bueno, zezango izonipa anarkia dalako. La burla, anarkia, broma, oitan argitu zerk. Bildurra zartzia eta gauza guztiz painote dititu. Maskarak edizkat ibili gertzenak hori zautzen dugu. Maskarak dute ibili eta maskaran barnean ibiltzen dien, persona beste modu batea komposatzea. Egia da, txantxuan gabiltzanean beste batzuk bihurtzen garela, beste izakera bat hartzen dugu. Hori, nanenik bastatu ustitut eta egagan, en fin. Baina hori ez autuet eta nanek nire buru bakin ikusiek. Zuberdin azte duzu, Josen? Bai, ez maskara hortik jatzen dugunean, orduan etik horrega nahiko libre sentitzen giren. Bai, orduan aparte duzergea zen, Orduan ateratzen dugu gure benetako bizatera, ordura arte gabiltza nahiko mozorratuta eta maskara bat ipintzen dugunean eta txantxu mundu honetan gabiltzanean, orduan gu geu gara ateratzen garenak? Urte guztien gabiltza txantxo jantzi, mozorratuta. Eta jauteri garaian, benetako pertsona gara. Eta txantxo jantzeana, mozorratzeana, orduan ataltzu behar zer dan. Horregat izaten da, mozorrotzezana, txantxo jantzeana, sekunan ezan bezautzen. Bueno, ari gara pixkanakari ikasten beraz, iauterien oinarria zein den, eta ez bakarrik hori bezik, eta benetako izakera horretatik. Pero inauteria izan duzuka, herri txiki batekoa, bueno, ja, oso txikin ez egiten, zati leheno, esan duten bezala, intzan gaztek ez bada, leko askotan gaztek ez bada, talde bat, baina, orejan orejan ez dakit ingo inauterik ez dakit ez da ingo igual. Orejan esan dut, gare txikitea lako, eta oso polita da, nafarro mugan asko matxenik.
baina horregako inauteria eta Donostikoa berdinak ezin izan. Ezin da izan, zatik bizi modua beste bat, eta bizi moduan, izpilu bat inauteria ez. Baina, gertatzen aberriz izteko inauteria, aldatu betiten da zerbait, baina aldaketak oso zen, aztibazti dira nekazari munduko herri, eta leko onditakoan, kapitaletan, kanal urbano esatean oitan, bizkarra gaurkotasunarekin izaten dira, hilduak eta beraztuak. Hauten igual, jozin lekutan aterako bat, Bin Laden bezala. Eta beste un batian, satelite bat, hilargia eta horrin, gaurkotasunak menderazio. Eta nekazarin zean berriz, Barizioak gehiago. Bizka bat, aldaketa, makalago izaten dira. Dudarik ez dago, Juanito, zuzkenidaren hildotik, inauteriak baldin badira, herri bakoitzaren izpilu edo, Orexako, eta Donostiako inauteriak, erabat desberdinak izango direla. Agian bildu beharko ditugu bien alkateak, Nekane Malkorra, Orexakoa eta Donostiakoa, eta elkar ulertu batera gen iritsi eta antik edo lortuko hotel lukete. Baina egin ezagun bada horako... Porre jader txikila bezala, Bai, larrogei bat lagun ditu eta... Ez hor, baina igual ezerbetiko farimato, baina... Horretik, baina bestela beste hozin herritan, Euskabiltzen egitze dianak zertzen. Donostin da, oitan bezin da berdinen, txikitan bezaten daba, jane dana, eta Euskabiltzea bat ez ere, eta Euskabiltzean biltzean ekin, gero otordu bat egin da, en fin. Bueno, egin dezagun ondo baldin baderiko zube horrelako radiografia moduko bat, Euskal Herriko tradizioan, Josean, inauterietan, zein herri nabarmendu ditzakegu edo zein herri zein toki dira dian aipagarrienak gaur egun? Bai, dira osan. Alautetik, desde luego, Juanekin ados nago, leko bateko eta besteko inauteriak eta jaiak oso gara ezala ezberdinak dira. Alautetik, desde luego, horri bakoitzak bere baliabideak erabiltzen ditu. Hainbat baliabide, jaia horrela antolatuta ospakitekin ezta, orduan, herriak bera baitu bere mugak, eta horien arabera aurre egiten du egotari ezta. Eta, bueno, zure galdera bide erantzuten dena bai, pero solasabidekin zure salien jarritzeko ezta. Bueno, zute baterako oso ospetsuak dira gaur egun, zuberoko maskarrak, hainbat, eta oso abrezen dirarako, elemento, bueno, oso desberdinak atusten dituztenako, esate baterako rentzaren aldetik oso abretak dira, eta, bueno, gaur egun, alako, jende zezugarria harakatzen dute, eta garuztea. Bueno, hori zaiteken olabait, puntu bat izegiteko nekeri buruz, ezta. Esan da jakin da aurretik, Zuberoan gaur egun ezagutzen dugun nekeri ditura hau, agian ez dela gubitzen dugun bezain zarra faktikoki, edo fizikoki nola bete zen da. Horretuz du esan nahi, horretuz ez da gutxiago oren, horren inguruan sortzen den entzakera sistema ez dela benetan zarra, eta ez den nire lekukoa ez da gutxiago oren. Esan nahi esate baterako inguruko jaiak aztertzen baldin ditugu, biharnikoak eta ingurukoak, eta ikusten dugu erudetako lekuetako inauteriak ez dira inoiz izanen aberatsak. Eta bereziki gaur egun Zuberoan ematen diren dantzak eta ez dira oroar ezagutzen ez bada justu iparraldeko probintzia horietan, ezta? Bueno, gaur egun erabiltzen dugun datuen bitartez badakigu Frantzian aritu ziren Zuberako militarre eta ikasi zituztela hainbat dantza klasikoak nola eraman zituzten Zuberoara, nola erakutsi zizkieten gazteegi, eta lehen Zuberoan ospatzen zen jai nola betazteko eskematikozi arruntago batean, txartatu ziren hainbat dantza horiek antolatu ziren unatan modan zuren kontradantzen polka eta abarreko eskutizun inguruan eta horrela sortu zen duela gimendenetapiko, gaur egun ezagutzen dugu Zuberoko maskaran. Baita ere, zan behar da, azken egitura honen barruan, baita ere, hainbat elementu galdu direla azken hamarkadetan. Nola baita, izan zen, jaiak izan zuen bere inflexio puntua, bere gehiengoa, bere maksimoa, aberatzenean,
eta hortik nolabait bere aldapa berentzatu zuen garai batean, eta badirudi gaurko berriro gazteek nolabait esaten dutela maskarara zabal bat eta beratxo bat. Horretaz adibidez, pasaren egunotan ere hemen euskikaskuntzan maskararen inguruan Txepa Fernandez de la Reñoa eta Jean-Michel de la Sagarrekin egin genuen, eta haiekin komentatu genuen, ez apur bat baitere, Juan Zuk hori bere oso espezialista bat da. Bai, zuk lehen esaten zenuen, zuk lehen esaten zenuenaren hildo horretatik eta orain ere Josenek zionari garraiki tradizio hauek, agian naiz eta oso zaharrak edo ez izan, mantendu egin direla, gazteek jarraitu egin dutelako egiten. Alderdi ontaia dantzan garai batian aberastasun gehiago zuten. Baina pizka bat galdu india, elizkaz izan, dantza bazuten garrantzion gila, oain leku batutan eusle diote, baina pizka bat hemen herri askotan dantzan aberastasun hori pizka bat jatxin da, pobretin da bai. Iztuetan denboran da, iztuetak karnabalaz buruz da baitu ez, jarrik letrak eta dantzak adibidez, baina zinoi pizka bat jatxin da. Oie, aldatzen joaten dira, eta dantza pabeu izan gazte talde bat, eta saiatu, eta euksi, eta olatateko batutan zorionez egiten da, eta beste batutan txokolat egiten da pixka bat. Zuberoko aberaztasun hori, hemen leku askotan ez egizten maila, eta gutxi goik ez. Baina, gatozen egualde parte honetara, zaipatu ditugu maskaratak, baina gure artean, herri munduko ilauteriak zentzuk dira gian aipagarrienak. Ituren Zubieta aldera joan barko genuke, edo Marito bai? Bai, Ituren da Zubietare bai, eta gero lantzeko erraldo, eta bain, izkenek urtetan berriz berpiste izan duzeak, zalduen doko zalduen doen markito zeken. Nik idatzi dunean aurreneko aldiz liburu Juan izan zalduen doa, eta karnabalak baino zelik debekatuta zeren, da eskerrak di jaunai, mundu ontatik joan zian, daik esplikatu zian lola izatezan inauten jagade batian, da markitos lola erratzen zuten, da azteak zian, jo bertiztea etorria, baina igandean bakarra ez, igandean erretzen dute. Eta, ilauteria hauen oinarria zein da, lantzeko arraldoiarena edo Zubieta eta inguruneko joaldunena eta zein zelak aurret? Zubieta eta hartzantzako kutsu baduela ezin daukatu ez. Baina hortikan aurre hau da, ez duke nien eixau zartzen ezatia. Oain, lantzeko erraldoia bezala asko zian. Gipuzkoan ez, baina Naparron da Arabane bai. Arabane kriminal, zelakoa Arriola, eta asko. Da okarizkoa, eta oitenak bakaldu india. Izka baten entzututen puntu bat, amandizarko, aitezarko, eta izabane bai, eta oitenak eta gertu da lantzeko, baina asko zian. Oin, esto nahi iritzita, nahi iritzila bakarra da, bakoitza bere iritzila du. Iatenak, erratoiek erratezian, aizkeneko nian, arratzaldian, iluna barrian, ez aurreneko nian, oain igandian esan deten bezala, egun batian bakarraz pasen ratazaldun duen igandian erratzea, baina bestela horre azteazia. Eta leko itan, azto nondik eta mintzikia arbizun da, hori dena, aizkeneko nian izatezia. Ematen du horrek, agur bat ematen zaiola, una norma de konduta agur bat, hori erreta ez, eta ja, garizuma zartzea landi ordu gutxitara. Eta errez argatik, sensazio txarrak eta... Bueno, interpretak ez komaneteke, baina bat, norma konduta bat gaztelan ez esan dara agur bat, izan laiteke, esaten dute. Ja, ez demazea zean, teori mailan oso biztako dira. Hain momentu otako batzen aiz, zein barandiaran ez esan ziana. Hain musika bandapa leku guztietan ez auteria ez, telebizta bat ikusi eta jendia gaine mobiltzean emenka asko. Baina gara batian ez, eta mundotekan asko jantzian musikako banda bat, ez ikusita entzun gutxigo. Bat, nirekin donosti irizi benzan hola, eta alderdi ederren hor banda bat, ahi benzan,
jotzen, da, ikusetako batek esanen entzion bestiai, zuzendari ikusita, jo. Zenbat, ze gauza zerebriak ebitu bizon horrek, musika gustatzeta jona entretenitzeko. Interpretazioa da dire. Ez zuen ezautzen, behinean, da direzori ikusian, ez zuen altxata eta hola, esan joño, ze gauza ebitu bizon horrek. Hori da musika gustatzeta jona entretenitzeko. Interpretazioa. Eta irautiriak ere hori... Hoi balandiara mikstantzia. Ez, esanen dizun, Juan, irautiriak ere badauzkatela beraien interpretazioa. Claro, claro. Gauza guztitu interpretazioa. Nik ezakit, zein Joseanen interpretazioa adibidez, hori, ituren, lan, zubieta eta arestian esaten genituen Nafarro aldeko irautiri hauen oinarri eta jatorriaren inguruan. Bai, bueno, nik Martantza eta Urtaroa. Bai, desde luego, Juanek azien esan duena, Urtaroari logika agertzen zizkigula hori zerrentzari gabe. Ez bat egin autoria, baita ere beste edozein, urtean zehar beste, eratzen den beste edozein jari, ezta? Beste beste batzuk edagardian ospatzen dira, kantokatzen dira, eta eredu bati jarretzen diote. Eta beste bat jai, udara garaian, garatzen dira, eta baita ere beste eredu desberdin bati jarretzen diote, ezta? Nik esango nuke zure baterako, inauteriek, bai dituztela alako ardatz, komun batzuk, eta horiek dira nolabait, zabaltzen direna, iaia leku gehienetan o leku guztietan, ezta? Adibidez, esate baterako anabaza. Juanek epatu du amerkia, ezta? Oida, kaos hori da inauteriak sortzen den beharrezkoa duen egoera bat bere funtzioa betetzeko, ezta? Gutin izan duena, gaur egun baitare modu batean adoteztean baitare alako funtzioa eskuratzen du, ezta? Inauteriak. Gero, alde horretik, kaos horretan, anabaza horretan, sortzen diren legeak, lege berriak dira. Justu garai horretarako lege berriak eratzen dira. Eta urte osoko beste legea, eguneroko araudia, hori gainditzen anabagirazeko hauzena, ezta? Eta, bueno, hortuan egoera berezi horretan, kaotikoa, deitezak egon egoera berezi horretan, orduan oso zen dira hainbat eta hainbat elementu errepikatzen direna eta eta bat, ezta? Zer baterako dena ipatu duzunen, patinak erre, eta erraldoiak, eta bat, ezta? Noki gauza, azoteko entzulekerik gauza esaten, ezta? Bakerik eta besterik ezta, Alauririk esate baterako, mila aldiz parekatzen diran, patinen errepeta hauek, batzibo espiatorioaren justizarekin, ezta? Orduan nola baita, gizarteak, bere erro guztiak, eta bere tipa guztiak, deskagatzen ditu nola baiz, txibo horretan, eta horrezatik, ziklo bat bukatzen denean, beste ziklo bati jarrera man jartzaio, eta aldaketa horri aurre egiteko, orduan iraganeko hainbat eta hainbat mazurkeria, gozalako gauzak, ezabatzen dira, desaskatzen dira. Eta horretarako erregarria da, erregaterako pampina, pampina, edo, azketan ez da batere pampina, objektu simbolikoa ez niteke, edo ardezake beste eite desberdinak, ardezake. Esate baterako, aranon, eta zuretan, pampina erre ordez, egiten dutena da, makilantza batean, egizteko zagirantza batean, zagirunari egurra maten dute, dantzaputatzen denean, orduan nola bai bere papera betetzen du. Azken finean, gaitzak entzeko, Hoi da, gauzak negatibo txarrak, zabatzeko. Ideia hortik jaten da, eta gero erraldoia, erraldoiaren papera, aztatu da, errituaren ikuspuntutik eta baitaren mitaren ikuspuntutik, eta, ideia bat, agian, ez da zeharo edatzen inauterik barruan, baina nola baita idea zabal bat izateko, erraldoiak, normalki mitologian izaten dira erraldoiak ez bakarrik fizikoki, erraldoiak iruditzen zezkigulako. Baitare, mentalki, kulturalki, erraldoagoiak direlako. Askotan dira erraldoiak eguri irakazten digutenan nola landu lurra, nola raman horrela zontza, nola menperatu burmila, eta bat. Eta nola baita, askotan alako erraldoiak izaten dira héroes priorizadores ditzen direnak erezion fenomenologian, ezta? Orduan, bi figura horiek, behiti horiek ezartzen dira pertsonai berdinean. Alde horrek itxigo espiatorio zeneteke, zergati da itxigo espiatorio, erraldoia delako, zergati da erraldoia. Hain zuzen ere, bera dalako, nolabait, hil behar dan pertsonaia zikloa bukatzeko eta berriari zarrera irtera emateko. Begira, eredu bat, paradigma bat.
pentsazazu, anek askotan esan dut eta idatzi dut, ezta? Esan dut politika nire itzaldietan. Nera baita santua dela kristianismoaren inauteria. Eta bere formak aztertzen baldin baditugu. Eta bukitza baldin badera pizka bat erlizioaren fenomenologien, erlizioen simbolotan eta bat, ezta? Desde luego inauteriak eta santua hau zuten daude, batak besteari zarrera materio. Tartean garizun badago, eta erlizioak, elizak ez du jarri garizun tartean duan, zerretek ez dago. Kutsadura ez egoteko haien artean, eta zergatik ez da nahi aztekan kutsadura ez egotea aigurbildo den elementu artean. Batek agian bestea dakartzen durako, edo berrezan oso pareko direlako. Erlijio sistema desberdinetatik ailetzen direlako eta gune berdinera iristen direlako, hortik jonetak arazoa azte. Zerre baterako, antropologian ikuspuntutik ikusita. Jangoikoaren heriotza eta bere sorrera da hain zuzen ere inauterietan eta zikloaren bukararekin eta zirarekin zer ikusten duten jaietan ematen den, zabaltzen den egitea, eta ez baterik Europako inauterietan, baita ere munduko beste hainbat eta hainbat herrietan, ez da, ez baterako Euskal Herria, urtean zehar mila jai ditugu. Eta hori zeratik esaten duzun hau dela zingitismo baten ondorioa, ez da? Ez bakarrik inauteria, baizik guk gaur egun ezagutzen dugu jai egutegia urtean zehar. Eta ez jokatzen duzula Pazifiko dezinu batetara, eta ez dauderen beste jai, eta orduan jai gutxiago erabiltzen dira, jai bakoitza bere bere funtzio zehatza, asko jai gutxiago beharrezkoak dira gizatearentzat, eta orduan hori ikusten da oso ondo nola lotzen diren egutegiaren elementu guztiak, ezta? Eta hor, esate baterako, nolabait formalki gure inauteriekin, Europako inauteriekin, zerezen ondia duen, itxura ondia erakusten duen jaiak izaten dira urte, bukaera eta zirako errituak. Eta kokatzen da nolabait azteko gure inauteria baitare, neguan urtea bukatzen denean, eta una berria azten denean. Ez bizita? Reflexio sakona, ez, Juan? Bai, oso sakona. Claro, kontu neokibarregoa, aldaketa guztiek ritualik azutzen dira. Etxea bizitza batera aldatzen beste batera bere ospakizune izaten du, ez? Eta batailua dala, eta aurreneko jaunazia dala, elizan barnean, da hori ritualik azutzen dira, ez? Eskontza, eta bat. Gero, inauterite ituriz bezen konduke, inauterite berarekin dakarrela, egeikerik hase guztik, monka guztik. Egeikerik guztik. Da, horren gatio bikusiko zuta, behar da, anarkia ipatu duguna lehenago, anarkia askatasuna dakabrarekin. Eta zeizaten da, ditadura bat, inauterikin behin ez da eskontzen. Eta, adibidez izango nuke bat Donostin avenida izanekoa dagoen, izan zen, avenida la Libertad. Bueno, baina, Franco pasatu zinean, aurreneko zentzun, avenida Libertad izen hori. Inauteriak Burgosko gobiernoa bat debekatu. Aurreneko gauzatako bat eizu. Ja, 37. urteako, bueno, 36 ez, zatik, 36 azpian, errepublikazioan, baina 37. urteako ja, debekatu zuen, inauteriak debekatu zituen. Hori ditadura bat beti joaten da aurka. Elizare, alde opatikan, Elizare, inauterin aurka egon da. Baina aldatu da, inauterik aldatzen dikoazte beti, gara ibateko anarkia hori gara pixka bat, bastazun da, txokolatu da, eta baina iten da un poco más sana diversión. Bueno, bari gara pixkanak egiten inauterien inguruan, beraien jatorriari buruz, Euskal Herriko inauterietan zentratuaz, eta iten dugu ere ondorengo minututan apur bat, gaur egungo inauteriak nola ospatzen ditugun, eta ze motatako giroan murgildu egiten garen. Ari gara beraz, inauteriren inguruan hitz egiten,
Josean Kijerarekin eta Juan Garmendia Larrañagarekin, eta lehen Joseanek esaten zuen, ez? Anarkia, zute... Egiten dute, ospakizun bat, eta orduan alkatia Antxon Izagirre, esan dezue Antxon Izagirre da, eta hori txokolatzen da, eta jartzen da beste bat. Bueno, Inauteri tolosan ni tolosa ganaiz, eta pixka bat ezautzen ditut. Inauteri zale izan ez beti. Beti galikan izan ez inauteri zalea, deibili, eta zantzo jantzi, eta hola. Bueno, hasi era, garai batien ozion bizenien gutxi duite zaman bezala. Itezan afari, lukain eta jateko oitura hori, elkartetan, da jatetzetan da hola. Baina oain ja, zesta izeta behin eguardizkiota baino lehen hori bai. Ja jai bihurtu hori. Hortzile dire zerbait egiten da, eta, garangak eta zertzen dira osten bizenean. Larun bat indutzian bai, eta tamorra da, oain urtero atezen da, baina tamorra da denok daki bezala, sortzean donostitik etorrizan, herri askotara, zoriteko bat Tolosa. Ja, hemen ez igaren mendian Tolosa naizken aldea aterazan. Tamborrada baina gero, ez du izan jarrai pen bat oso fijua. Baina ezken ikustetan ateratzen da. Baina, Toloseko inoteriak, ikutsitan esateko esan daiteke, eskeletua eusteiola, lenguei. Eusteiola, eta zer dia, aurreko gauza musika. Musika edera. Zezenak, sokamuturra eta plazane bai, zezenak. Eta gero, beste gauza txantzuak, konparsak, bakuitzat nahi du bezala ibiltziak, karroza bat dute bai, eta ez boskatzen dute. Eta igan geroitzeko diana, jandi asko jaten da, txantzu jantzin asko, jende urte egin asko. Eta gero, abertzan dian, zezen eta joatiek ikitzutzia, badu bezia gauza, horite interesantzia da. Gertatzean, festa lotan, sartu inberda la festa. Barnean ibili behar da, bestela ez zu beharra, bestela disfrutatuko eta jatezea ikusi bat baino gehiago, baina ez interesantia da festan ibiltzia, eta klaro, hortako pixka balekizu ze behar da, gaztetasuna, zar bat izantoke ibiltzia da, nik izango zut, gazte batei geldi izenitzea zela, antarrik gauzatia. Gero beste gauza bat oso polita da hemen, Tolosan albora da, gauzeko zazpitan, azteaztian, zizulari izatea. Azten da, udaletxeko plazan, zatitxo batan jortzea, gero pasatzea la dura plaza, eta gero Felipe Gorekin plaza, eta gero handikan joatea da, partea zezenetan. Hombre, garbi dagoena da parte hartzea importantea dela, ez? Pentsatzen denik hori garbia dela. Bai. Baina horren beste aldatu egin ote dira, Toloseko jauteriak azkenengo urte hauetan, mantendu egin dira. Bai. Mantendu dira, gauza batzutan, karrotan, guain dela idurteko eziateko, ez da beharre, azkargarrik izango ditzake, interesik eluk izango horre. Baina esan dizuten betela, abraza hor dago, ez? Musikan, zezenetan, txantxo jaztian, eta konpartzakin, da hori da abraza. Eta zergatik mantendutu batez ere Tolosak bere indar hori jauterietan? Ez esango zut, hortan Tolosan, inaterik errepublikako urteetan da, indar hondik ez dukaten, indar hondik. Eta Donosti indar ditan da, kaleko inauterik uri honditan galtzen junda. Niko ikustia orduko komentarituak, oita masegarren urteko komentarituak, da meroteka bat egoten ikustia, eta hemen izaten da, baino latera dian, motorrotu eta txantxo jantzitaban akabatu kalea. Baina, uri honditan, hori galdinta. Ez, oain bakarra, zatikan, Blanco Bitek Sevillako inotentzaz komentari bat ditu nian, endala jagarren urtetatzen du Sevillan jaba, lola galtzen dikoan, kalekua. Nik uste ze pixkarra Donostine parte zarretikan atera, eta parte barbia, kale zabalo itata hola, pixka bat galditzen du. Nei izia da. Eta gero debekazeko legio atera zan da, lehen gutxi fantasuna galtzeko, galdintzan. Eta todos apaindarra zeukan da, zinzion ala hola. Aurrena, haltzun betela, ez. Oita mazazpigarren mendian, atera zanien hemen, Tolosan, alkatia zan, Juanito Mokoroa zuan, oso laun izan zan egia,
eta oso dezentzaldia zen, ateratzen guztetzen bat, eta txaranga bat, eta denunziatu zuen, gobernador de Ituzion zen, Tolosan ez denak ez zian, karnabazaliak. Ez dira, baina ordu militin beste erabatea jokatzen zuten. Bakizu edio zazian, da guzako erudien dinen den. Gobernador de Ituzion honei, esan zion, nola jakintzun, Tolosan bai dut ez diago biztan gabrezlakin, direke bat, direkatzen da nola zan, gobernu egenana, burro zen, da, zeaken antzuzu bai, baina nahi zinek, derekatu ikoit Frankon tropak Malagarzia, ospazia. Hala, tokatu baizan. Gobernador de Ituzion. Eta eutzin zailo zei, horrei. Eutzin zailo, gauza horrei, zeira hori, indarra bauka. Baina, inozentzako jarretin, nik ikusten dut peligroso bat, nahi izizen. Zein arrisku bilauteriak? Arriskua du, la elevación del nivel de vida. La elevación del nivel de vida. Bai. Zer erezu horrekin? Horrekin izan dut, nahi iziba, iziba. Bai. Dan, zentia hori, multiten da. Da, puten den urreta. Juten da batea, da bestea tapera izen da. Lehena rindia zezan. Oain horrekin, erantzun gaiate bai, baina lola asko ateratzen jendia, da lola asko biltzean, jende asko gehiago etortzea herria. Ikusmira, bai. Etortzerianak ikusmira etortzeria. En cambio, Tolosatikan ateratzen dian Tolosarrak, egunetatikan, 15, 10 izango zian, eragien ebiliko zianak. Beraz, ukatzen lehenengo, edo orain dela urte batzuk, orain dagoenaren aldean askoz ere mugimendu gutxiago dagoela, aldea bat ez ere bere herrietan eta Tolosarrak, Tolosar guztiak, Tolosan egonik gehienek parte hartu zuten. Eta orain, dagoen mugimenduarekin agian Tolosarrek alde egin dezakete eta kanpotik ematetunak bizitatzera, ikustera datoz eta parte hartu. Asko baina ikustera. Zut berriña usta duzu, Josean? Baina, Ari zinen horren makina bat datu eta apuntatzen eta... Ire batzutik da barrezta. Begira, gaur egun, denok ikusten dugu, iruditzen zeko nola bai, eta honek zer ikusten dugu hori bertan joanak esan duenarekin, jaiak, kultura herritara konsumo produktu bat bihurtu dela, eta gaur egun loteria bera konsumitzen dela, ezan. Orduan, zendia atertzen da hirietatik, jan bere hirietan ezagutzen duen eta zantzaken jaia, ezaialako inbesterak hartzen. Orduan, agakitzen du beste herrietara mugitzea. Mugitzen denean, joaten denean beste ingurtuko jaiak ikustera, ez du parte hartzen. Ikustera, besterik ezak. Eta gutxi, egia esateko. Eta jendea gainera, alako, jendeak badu bere beharra, azetu behar du bere beharra, eta bere kultura zagutu nahi du, mugitu nahi du, atera nahi du eta bat. Esan berko duke, orain, inoterien funtzio asko datu dela, hogeigarren mendean zehar, ezta? 26 arte, inoteriek begaratzen zituzten funtzioak, eta gaur egun hartzen dituztenak oso desberdinak direla. Gizartea beraz asko aldatu delako, denbora gukit. Asko. Nik ez baterako, ikusten dugu azken aldian jendea etengabe metatzen dela hainbat eta, jai batzuetan, herri batzuetan, etengabe errepikatzen diren herrietan. Eta zer baterako jendea mugitzen da ituren eta zugetara, edo jendea mugitzen da zuberoko mazterrak ikustera, edo joaten da, lantzera, esate baterako. Hori bezalako hainbat eta hainbat noteri daude eskerriko beste lekuetan, oso aberatzak direnak baita ere, eta nik aurkatuko niozen dela bet jendeari, benetan gogoa baldin badu mugitzeko eta gauza desberdinak ikusteko, joan da bila esate baterako, 3-4 gauza aipatuko ditut, 3-4 aholku. Alde batetik, joaneko zen ezagutzen dituen amezketak, abortizketako txantxoen dantzak ikustera irenan ziren, ezta? Oso polita. Oso politak, oso bakargarriak, jaintzik zugare politak, makilan zabaretan interesgarriak, eta baserez baserri jarri duteke egin atzitik ikusten dira puskaduko. Oso polita. Oso polita. Bezaretik, bizkai aldean, ez baterako alkotuko duten, Martinako patea, han guztien ikusi zara bilantza, hartzaren izera eta bat, hartzaren antzara jokoa zeta baterako. Edo baitare, igandean, mundakara atorren konpartzak ikustera. Horrekin esan edizut, betiko topikoak, topiko ez gain, bada Euskal Herrian, beste jai asko, beste leko eskuineteri asko, hain adretzak direnak,
hain ezagunak ez direnak, eta nire ustez, beretan merezi dutenak hurbiltzea ikusteko. Hala bai, alzasun bertan, eguardin, eguardin, arrantza biltzen ikizeria, bidu bat azta jantzin da. Oso polita da. Etxe batzuta, etxe guztitazia joango, baina batzuta gai bizen da. Oso polita da. Hori bezala, beste leku batzutan, oso eta jendia ez baten. Eta oan entzun dugu bezala, zukezan entzun bezala, beste oka, jotea, jendia, egizet esango, baina, bai, komodidea hundik, dena jotea, onde va vigente, onde va la gente. Inoteri batzuk badia oso politak eta oso aberazak eta pixka bat, ahaztu, ez ofizianak. Hala da. Bueno, ondo dago gainera hori ere gogoratzea, Josean eta Joan, azken finean hori ere tradizioaren beste ikuspuntu bat delako, eta azken finean behar direlako eta esperientzia eta adirazbide direlako, ez? Baina basea, oinarria hartuta, lehen ere aipatu dago apur bat, ez? Baina etorkizuna nola ikusten duzut, orain artean mantendu diren iauteri mota hauek mantenduko dira, beste batzuk berreskuratuko ditugu, edo por kontra txantxuaren mundu hau pixkanaka galtzen joango da. Personalki pentsatzen dut, nik nire oso optimista aspektu honetan, hola ikustu behar dut ezten, ikusi dugu, diktadura amaituta, ikusi dugu ondola hainbat jai berriro berpiztu diran, zabaldu diran, eta behar ezten. Eta orduan nola betazatiko inflexiora ditzi geran, eta penagarria da, ikusten da, martxan jarri diran, azken 20-25 martxan jarri diran jai batzuk berriro desagertzear daudera, ezta. Nire ustez horrek zer ikusi atu den ipatu dudanarekin. Aurreko funtzio bat, eranadeko funtzio bat, ezberdinak diran. Eta darbadan, duela 50 urte, genituen beharrei erantzuna emateko inauteriak zelzen ondia zuen, eta gaur egun agian bazuen beste erosin eduko txian mugitiko joateko, eskiatara joateko, nire dirua dorpatzera peretzeko nahi duenean, eta batero diazkotan ezin gabe jaian bizi lorrala. Hori oso penagarria da. Gero, epatu ditugun herri batzuk oso txikiak dira, eta gainera migrazio prozesuak sakonak izan dira, saiatzen dira, jaiari, baina kostatzen zaien. Ezin da, hori da. Orduan, ezin zailo askoz gehiago eskatu gizarteari, ikusiko dugu. Eta agian, behintzat eta gaizki esate baldin batago ere, museoko kontu bezala, agian nakarikan alor horretatik ez lirateke mantenduko? Hori aspektu nabaria da. Nolabait, onartuko baldin badenu, gure kultura tradizionalen aspektu batzuk, jai eta harrito batzuk, museo elementuak ezin etazkela gaur egun, eta horrela aztenduko bagenitu, eta behar diren baliabide guztiak hartuko bagenitu eta erabileko bagenitu, aurrera ateratzeko, beste gora egoteko batin ekinko kineteke, naiz eta museoko piezak bihurtu, nolabait, japatira museoko piezak, jai asko, agian, desde luego, tosatineteriak ez dira, ez da gutxiago ere, eta zureoko maskaradak ez da den. Baina, unanoako inoteria, aipatu ez dena, hori, zaneteko museo pieza bat, lastantzeko etengabe ez da. Eta, alkotako dute baitare, edo zein alkotako nioken jai hori ikustea. Ez dugu itzegin, ez dugu demora izan itzegituko maskarari buruz, ez da. Baina, Euskal Herrian egun gorretzen den metalezko maskara bakarra, unano. Bai. Hala da. Bai, orduan oso komentagarria da ikustea, ez da, horrengoz bizirik ibirogun bitartean. Bueno, oso polita zeniantzuk, Juan, gaina maskara berezi hori hor dugu, eta agian hori ere museoaren adirazbide bat izan liteke, bakarra hor dugu, maskeretan, bintzat eta zentzu eta karakteristika horietakoetan, eta agian gainontzeko iauteriak ere, Juan, agian museo bezala, gore barko ditugula, ondare historiko bezala, patrimonio historiko bezala. Bueno, hendik aldenak ez, hendik biziki daun beharko gore batzuk. Jona nizia, hendik daun bezala baitu, eta zubieta, eta nik uste zidan gogela ez. Gero todo se acuerda ya diré, zidan gogute. Joen, unano eta oso jende gutxibizia eta beti gaztiak aspertzen madian nahikoa da sorti bat gazte aspertzia desagertzeko festa. Hori bai da la pena. Hori bai. Hori bezala beste leko batzutan.
Bueno, ez dakit gertatuko den denaren, bueno, optimismoaz edo baikortasunez begiratu beharko dugu ikusi beharkoa, Gainera jakinda eta hasieran esan dugun bezala, ilauteri garaian benetako izakera geurea azaldu egiten dugula, ez? Maskara bat ipinita, ondolegoki ilauteria jarraitzea, zenpilean izakia den bezala eta hobeto ezaguteko, Hobeto ezaguteko, izan du hasieran. Agian harremanak hobeagoak izango lirateke, ez, Josean? Bueno, maskararen artean, beste mota bezalako harremanak sortzen dira eta sortu dira mendetan zehar eta horrengo sortuko dira, eta hori gainera oso historia politara. Osa beretzera oso politara. Osatzen duen hola pertsonaren nortasuna, Dena ez da lana eta benetako sufrimendu baita ere zaila da. Claro. Beharrezko da bizitzeko aurrera jotu. Bueno, irudia horrekin geratuko gara. Beharrezkoa delako beraz bizitzeko, edo gure bizitzaren beste irudi, aurpegi, maskara, aspektu bat delako, ilauteria hor dago eta ilauteria mantendu da bidea. Iraun bezala hori da, Juan Garmendia Larrañaga, eskerrik asko gurekin minuto behar konpartitzagatik eta ilauteriak beraz aurrera jarraitu gaitezela, berentzat ilauteriek aurrera egin dezatela. Eskerrik asko, Juan. Josean Tijera, zeuride eskerrak gurekin izateagatik, makina bat datu historikoa aipamen, termino eta herri aipatzeagatik eta dugun bezala maskara bat ipiniko dugu elkar ikusten garen hurrengo egunean. Jagia dan eskerrak zilurko eta eskerrak gutare joan dialako zaldezen dipoli batean aritzeagatik. Bantzun egin dituzute Josean Tijera eta Juan Garmendia Larrañagaren hitzak ilauziren inguruan asko dakiten bi lagun, Eusko Ikaskuntzaren atal txoko eta tartenetara gaur gerturatu egin zizkigunak eta esandakoaren ildotik maskara ipini ditzagun eta ezkentzainan gure harremanak ere ez dakito betu norentzat atseginez ardi zagula. Horren arte, Eusko Ikaskuntzaren izenean eta nire izenean ere zorkata handi bat eta horren arte.